hauei buru hauei begiak piztu behar zaizkiela eta hitz egin behar dutela. Horretarako tailerrean ja egin dute lan bat dela ledei kableak lotzea eta resistentziak. Gero hau programatu egingo dugu, hurbiltzerakoan pertsona bat begiak piztu daitezen eta grabaketa bat sartuko diogu buruan hurbiltzerakoan hitz egin dezan. Testua. Zer gustu zu lortu funtzionatzea, eh? Ah, ari zarete. Zer ari zarete? Zer ari zarete? Izan behar dira testu lagun. Probak egiten. Probak egiten. Eta igual honetan graba informazioa. Bai, eske arazoa da. Está aquí también. Bai. Estainatzen ledak, kablak eta resistentziak haien artean. Pasa zaitez ondoti. Ez, aurretik, aurretik. Ahí sí que se bebe. Aha, oso ondo. Eta dira zoia tokera hona. Zorginio gure gire osasunaz arduratzen ginen. Gure osoko izen batzen laguntzeaz bain, munduratzen laguntzen genien emaginak ere badin. Batetik, kristautasunaren sinismenek gure kontra egiten zuten. Kristauen aburuz, jainkoak ez horrelakoak omen ginen emakumeak egizaren ustetan. Gizartea, Europa osoan, Euskal Herri osoan, 17. mendearen inguruan errezituzten emakume pila bat. Cuidado, egin pito izan. Bueno, ahora es claro, ¿eh? Hauek, orain ikusiko dituzuen emakume hauen inguruko informazioa, dira, 19. mendeko eta 20. mendeko emakume batez, zenbait esaldi, zenbait azmarketa bereik egindakoan. Emakume hauek esarri zituzten gaur egungo feminismoaren oinarriak. Aldatzen duen frantziarra, izena? Ez, inoiz entzun edo irakurri duzue. Ez. Ui, bikin pixka agian. Ui, maskuak horrela, eta bai. Beste futbol partido bat, baina ondo entzuten duzue? Ez dago fisikaia kasu.
oso baso entzuten da, ez? Iaia ez da entzuten urbildu behar duzu zerbait jakiteko. Hori da, instalazioa egin duten artistek islatu nahi zutena. Ahí disfrutas. O sea, da, sí, son de teque. Horri da bitikakoek... Manifestazio. Manifestazio, bat. Da disfrutas. Ze manifestazio? Feminismoa. Horri da, martxoaren sortzikoa. Iasko, 2018 martxoaren sortziko manifestazioa irudikatzen du. Izan baitzen mundu maila mugarri bat. Hau? Norbaitek borbidea zezan daiteke? Hildako emakumea. Hildako emakumea. Bakizu non izan zen? Fabrika batean. Bai. Alkondarrak egiten zituzta fabrika batean. Neziren hain bat emakumea. Eunta. Bai, bai, bai. Eta noiz izan zen gutxi gora bera? Bai, bueno, uste dut eguna ez dela hori, baina bai, martxoaren sortzia hortik dator.